Arratsaldeon, ongi berrixa beste behin, gaina angune aktualizazio dakau, zila ganorazko bat dakauz. Ez hain komoduk lo hartzeko beste, atendiu imizu eta. Baina, bueno, gaurko izleixa dakau, Jose Daiartza zurtza, Donostin jaso zan, baina ondi man bixire, aloz algo, mejoraten du, gauzi. Eta, dakau, biologian lizentziadune, eta doktori 2001. Eta gaur egun, dabila HUko Unibertsitatean, zoologia eta animali zelulen biologiako irakasle latxek. Eta bera, beran zelan da, ikerkuntzi, zelan da, zentratzen da, konservazio arazo dituzten espeziak. Eta batez be, zagozarrak, por fin eduk lortura ekarti. Beran izlaixe, por fin, disfruta danok. Eskerrik asko torte garren. Eskerrik asko. Bueno, azteko eta eskerrik asko denoi. Aukera emateatik egiten duguna pixka bat azaltzeko, ze gehienetan, esate dizutenean, eta zuek ze ikertzen duzu eta guk xarrak, bere ala eskuak burura botatzen ditu, eta zer raio ditute diru publikoa hortako gastatuko aldeu, aukera dukeu bintzat oraingoan nolabait azaltzeko zer dan gure ikerketa taldean egiten duguna. Ikustu duzu hor pixka bat hori izango litzake izenburua, gure taldeak batez ere lan egiten du jokabidearen ekologia eta evoluzioan eta aztergai nagusiak xarrak ditugu. Ez da, kasualidadez, gero pixka bat azalduko dizuet horren zergatia zindan. Beste ugaztun batzuekin eta ere egin izan dugu lan, karniboroekin, bisoiakin, ursatorrarekin eta bagabiltza, normalean konservazio arazoa dituzten animaliekin. Baina hoien artean batez ere xarretan espezializatu gara. Hasiera batean Euskal Herri mailan, gaur egun esan genezake, pixka bat nazioarte mailan ere, talde pixka bat ezaguna edo ere bagarela hortan. Jende asko da hortan ari da lanean egile esan. Orduan pixka bat azalduko dizuet azteko zergatik egiten dugun lan hontan eta gero zertan ari garen edo azaltzen saietuko naiz. Lehendabiziko kontua da xagusarra pixka bat azaltzea, ikusten balin baditugu xagusarrak zer dian, hauek dira kiroptera ordena, eta hartzen balin baditugu gaur egun ugaztunen artean zenbat espezie diren munduan, esan genezake gutxi gora bera eren bat inguru izango direla xagusarrak, eren bat baino pixka bat gutxizio, laurden bat pasatxo. 1.200 espezie xagusar daude ezagunak munduan, deskribatuak, 5.600 bat ugaztunetatik. Orduan, hori talde oso garrantzitsu bat da. Kopurua ez da ziurazki garrantzitsuena, begiratzen balin baditugu beste talde batzuk, karraskariak, garratoiak eta xaguak eta horrelakoak horiek ziurazki espezie gehiago badira. Baina xagusarrek azaltzen dituzte hainbat arrazoi berezi, pixka bat ikerketarako zientzilarientzat behintzat oso erakargarriak direnak. Xagusarretaz hitz egitea da pixka bat txorietaz hitz egitea bezala, edo hegaztietaz hitz egitea bezala. Txoriak esan genezake 10.000 espezie badira munduan, baina denak ez dira txantxangorriak. Bertan sartzen dira antzarrak, sartzen dira kaioak, sartzen dira lertxunak, sartzen dira arranoak, eta sartzen dira kolibriak eta txantxangorriak eta hainbat. Eta xagusarretan antzeko zerbait gertatzen da. Baditugu azeri hegalari handiak, fruta jaten dutenak bereziki tropiko aldean, eta baditugu intsektu jale xagusar txikiak, hemengo etxeko xagusarren antzeko espeziak. 1.200 espezie inguru, pasatxo, kasi 1.500 gaurko egunean, beraien artean ez. Ikusten duzue pixka bat zein den animalien diversidadea, xagusarrena. Beti xagusarretan pentsatu eta pentsatu animali bat dala. Aurpegiei bakarri begiratuta ikusten dugu diversidadea zenbaterainokoa dan. Animalien bizimoduetara jotzen balin badugu, oraindik aniztasun hori are handiagoa da. Hemen normalean hitz egiten dugu, aniztasun hortan ziten dugu, hemengo xagusarrak eredu hartuta, intsektua jaten dituzten animali hegalari batzuk, baino begiratzen balin badugu, espezie kopurua zaratago, adibidez, egakeraren aldetik eta baditugu animali batzuk, xagusar batzuk, egan oso azkar egiten dutenak oso espazio zabalean, altura handian, 3.000 metro, 4.000 metroko alturatan, milaka kilometroko migrazioak egin ditzaketenak, beste batzuk berriz oso egakera itxila dutenak, sasien artean eta basoan ibiltzen direnak oso lurralde txikitan, batzuk espezializatuta daude, adibidez, oraintxe estertzen ari garen bat bezala txoriak eta jaten, beste batzuk eltxo txikiak harrapatzen dituzte, alde trofikotik baditugu intsektua jaten dituztenak noski, baina baditugu frutu jaleak, baditugu loreak jaten dituztenak, polena jaten dutenak, gutxi batzuk,
oso gutxi egia esan, baina odola jaten dutenak, batzuk arrain jaleak, txori jaleak, pixka bat alde hortatik aniztasun hori maila guztitan bada, ez? Alde sozialetik ere bai, badire animali batzuk kasik bakanka edo oso famili txikitan bizi direnak, beste batzuk milioikako aletan, pixka bat guzti horrek azaltzen diguna da bizimodu oso konplexua. Esan dakoa, hegaztiekin gertatzen da bezala, hegaztien etiketa horren azpilan, ez dira txantxagorriak bakarrik edo kaioak bakarrik agertzen, sekulako animali mordoa daude bizimodu oso ezberdinekin eta xaguxarrekin antzeko zerbait gertatzen da. Esan dizuen lehen, animali sozialak direla, eta hobetako batzuk bizi dira horrelako talde gutxi batzutan, hamarnaka batzutan, beste kasu batzutan, hemen Euskal Herrian ditugun koloniak gehienetan horrelakoak dira, 100kako aleak izaten dira, espezie gutxi batzutan, 1000kakoak ere bai, batzutan, milioiak ere bil daitezke, munduko zenbait lekutan, gune jakinetan, kobazulo jakinetan eta espezie batzutan. Badira horrelako kolonia erraldoi batzuk. Horrelako batzuk, hemen Euskal Herrian baditugu, baina 1000 gutxi batzutako kolonia gutxi batzuk izaten dira gure kasuan. Interes zientifikoari begira, hemen jarri dizuedana gutxi gora bera, irakurtzeko o ikusteko zientzilariek zer egiten duten xaguxarrekin. Egin genuena da azterketa bat eta da 10 urtetako epean, aldizkari zientifiko konbentzionaletan, gure lana nolabait neurtzeko erabiltzen diren nazioarteko aldizkari horietan, zenbat artikulu idatzi ziren 10 urtetan xaguxarretaz eta zenbat beste ugaztunez. Eta ikus ditzakezu hor balioak, 7.000-tik gora artikulu zientifiko nazioarteko idatzi ziren garai hortan, 10 urte horietan xaguxarretaz, eta parean 3.000 apatxdunez, orein, orkatz, basurde eta horrelako ez, 2.300 karniborotaz, mundu mailan. Hori ez da kasualidadea eta horrek adierazten diguna da animali hauek aztergai asko dutela. Eta aztergai asko dute batez ere oso tresna interesgarria direlako, ugaztunetan agertzen diren makina bat prozesu biologiko behar bezala aztertu ahal izateko. Eta zergatik da hori? Hori da batez ere oso animali konplexuak direlako, sarritan pentsatzen dugu, xaguxarra, xagua bezala. 6 hilabete bizikoa, 20 kume ingo ditu eta hilingoa. Ez da hola. Xaguxarrek kume bakarra egiten dute urtean, ez urtero, 20tik gora urte bizi daitezke, momentu enten Europan ezagutzen den errekorra 51 urtekoa da biziraupena 7 gramoko xaguxar batean, oso kume gutxi egite dituzte beraz, ikasketa prozesu oso konplexua dituzte, eta beraien bizimoduak badu halako konplexutasuna handi bat, eta horrek ematen digu gauza asko aztertzeko gaia. Konplexutasuna da, ikasketaren aldetik, fisiologikoa da, jokabideren aldetik, habitataren erabileraren aldetik, zentzumenen aldetik pila bat. Orduan, badute, batetik hori, zer aztertua asko, baina gero badute bigarren abantaila bat, oso interesgarria dena, eta azaltzen duna baita ere COVID-arekin gertatu den xaguxarren inguruan eta beraien virusen inguruan. Eta da, lehena aipatu dizudan bezala, kolonia horietan 1000 xaguxarra aurkitzea erresa danez. Zientziak duen arazoetako bada, normalean edo zer gauza ikertzeko orduan, behar dugula lagin handi bat izan. Eta nik aztertu nahi balin badut, xaguxarrek ze jan duten, 40 xaguxar harrapatu eta bakoitzaren gorotzak biltzea ez da horren komplikatua, baina nik nahi balin baditut harrapatu 40 hartz. Hartzek ze jan duten ikusteko, hori sekulako lana da, eta oso zaila. Gauza bera, virusak aztertu nahi baditut, nik aztertu nahi ditut, xaguxarrek zenbat virus dituzten, 500 xaguxar harrapatzia kolonia ezberdinetan, egun ezberdinetan, laginak hartu eta ikustea, 500 xaguxarretan zenbat virus topatu ditut. Virus arraroenak ere agertzen dira bertan. Baina zeinek harrapatzen ditu 500 lehoi. Edo zeinek harrapatzen ditu 500 otso ze virus dituzten jakiteko ezinezkoa da. Orduan, badute alde batetik, konplexutasun zientifikoa handi bat, aztergai pilo bat, virusak aipatu ditut, beste 1000 gaia aipan itzaken, aztertzeko aukera ematen digutenak, baino gainera, animali kolonialak izaki, beraiekin lan egitea alde logistikotik oso erresa da. Erresa, zuko dugu, ez da hain erresa. Baina behintzat aukera hori ematen dute, bai? Eta orduan, horrek irikitzen du sekulako ikerketa esparru bat ikertzaileentzat, eta horregatik mundu osoko ikertzaileak dedikatu dira, azkeneko 20 urtetan,
batez ere dedikatu gara xahuxarrak aztertzera. Pixka bat horrek badu, esandakoa beste buelta. Nik gogoratzen nahi, zoen dela, makina bat urte honezkero, gure irakaslea zan, Jesus Mari Txurrukak bere tesia azkenean irakurrizun, 18 urtez tesia egiten jardun ondoren. Eta esaten zuen berak bareen dieta aztertu zuen, eta jartzen zuen adibidez zela, bareak zergatik? Jode, bareak oso erraxak dira aurkitzen, leku guztietan daude, ez dute ies egiten, ez dute koska egiten, ez dira posintzuak, abantaila guztia dituzte. Nik nonbait ez nuen lezioa oso ondo ikasi, eta xaguxarrek justu kontrakoa egiten dute. Zer dira xaguxarrak? Bai, asko daude, baino zailak dira harrapatzen, egan egiten dute, ez ditugu entzuten, egiten dutenean kantu, bereien babeslekuak zailak dira harrapatzen, dituzte justu kontrako baldintza guztiak. Bai. Orduan, hori da batez ere animali hauek duten ezaugarritakoak, bizimodu gautarra, oso isila, babesleku izkutuetan, eta orduan, beraiengan iristea oso komplikatua da. Edo hala izan da, denbora oso luzean. Kobazulotan sartu behar da, sokakino sartu behar zan, oianetan eta askotan horrek ematen ditu, zailtasun logistiko oso handiak eman ditu animali hauek aztertzeko. Horren ondorioetako bat izan da, 1945ean, idatzi zanean, lehendabizikoz Euskal Autonomia Erkidegoko ornodun kontinentalen atlasa, idatzi zala xaguxarrak kanpo utzita. Ez zegolako daturik eta ez zegolako inolako modurik horri buruz ezer lortzeko. Hori izan zen arrazoietako bat, ni hasteko Euskal Herriko xaguxarrak aztertzen, Euskal Autonomia Erkidegoko xaguxarrak eta nire lagun bat Nafarroakoak aztertzen, geroago beste batzuk iparraldean bai. Orduan, ze pasatzen da gainea, ezagutzen zana zala, hasiera batean, analisi faunistikoak eta egiten zirenean, xaguxarrak errexen aurkitzen ziren lekuetan bazeudela. Kobazulotan, minazulotan, eta zer egiten zuten orduko ikertzaileek, joaten ziren, animaliak harrapatu, museo batean sartu pototan, eta esan, harrapatu ditugu xaguxarra hauek, zein da xaguxarren bizilekua? Kobazuloak. Habitata xaguxarrena? Kobazuloak. Oraindik ere, ez asko arte. Hemen bertako parke naturalen zerrendaketa ikustean habitatak zerrendatzen ziren, eta xaguxarren habitata kobazuloak. Hori da esatea bezala, gure habitata dela oea. Guk lo egiten dugu oean, gure logela, baina gu ez gara bizi oean. Nahi bai batzutan, baina ez da aukerarik. Orduan, hori izaten zen zailtasunetako bat, eta problema horrekin egin genuen topo lehendabizikoz jakitekoan Euskal Herrian ze xaguxar zeuden. Hemen ikuste dituzue guk egindako hainbat lan xaguxarrak bilatzeko. Badaude minazulotan etako batan, baina badaude etxeetako, eraikuntzetako teilatupetan, egurretan, abeetan, hau Leioako parkina, kampuseko parkineko zabaia da, arrakala horietan xaguxarra bizidea, horko orbaina hondioi kolonia batek usten duen txixarrastoa da. Zubipetako zuloetan ere xaguxarra bizi dira, beste espezie batzuk, zuaitzetako zuloetan, okilzuloetan eta makina bat, arkaitzezko arrakalatan, hainbat lekutan. Orduan, horrelako lanak egiten hasi ginen bilatzen, kobazulotatik kanpo, kobazulotan ere bai, baina bilatzen hasi ginen xaguxarrak olako lekutan. Beste gauza bada, xaguxarrak kobazulotan topatzea edo minazulotan zaila bada, guk jartzen genituna zen sareak kobazuloen sarreratan. Orduan, gu barrura sartu beharrean, Mahoma eta mendia bezala, guk kanpoan geratzen ginen zai, irten daitezela beraiek, eta itxoin harrapatu arte. Baina baita ere, lan egin dugu asko, sareak jartzen animalien eizalekuetan. Hemen da, lan bat egin genduna bere garaian Ordezako Parke Nazionaleko xaguxarrak aztertzen, eta kasu honetan, hau da, Kuello Izeto inguruan, han jarritako sare handi batzuk, 150 metro sareta jartzen genitun, da gauez animaliak eizean datozenean, egan datozenean, bertan harrapatzen eta ibiltzen ginen. Horrelako lanak egiten jardun gai ginen, makina bat urtetan. Hasiera batean, esan bezala, Euskal Herriei begira, eta gero pixkanaka esparru hori handitzen. Bada gauza bat, badira asmakizun batzuk, azkeneko 25 urtetan, xaguxarren inguruko ikerketa izugarri pizkortu dutenak. Eta da, batez ere, elektronikaren bidetik etorri direnak. Bata da, xaguxarrak jakina da, gauez ibiltzen direnean, erabiltzen dutela ez denek, baina espezie askok halako ultrasoinu igortze bat, eta ultrasoinu horien oihartzuna entzutetik lortzen dutela iluntasun osoan espazio tridimensional batean mugitzea, eta izakiek topatzea, eta bideak topatzea, eta bar. Eta hori, ultrasoinu horiek guretzat ezin dira entzun, baina trepeta batzuk asmatu ziren,
ultrasoinu horiek entzungarri bihurtzeko, grabatu egiten dituzu horiek, eta entzungarri bihurtzea aparte gainera ordenagailuan aztertu ere egin ditzakegu, eta makina bat kasutan, saguzarrak txoriak bezala kantutik ezagutzen ikasi dugu. Orduan, erakutsiko izkizuet grabazio batzuk, saguzar batzunak eraldatuak guk entzungarri izan ditzagun, hau da Geoffroy saguzar bat, hemen, ikuilutan, kortatan eta hola nahiko normala izaten dena, ganbaratan eta horiek dira bere kantuak, guk entzungarri bihurtuta, 10 aldiz grabeagoak bihurtu ditugu, egiten dutena baino bestela ezingo genituzkelako entzun, bai. Beste hau da, beko ferra saguzar handi bat, hemengo, Euskal Herrian nahiko arrunta dena, guztiz bestelako soinu bat dauka, bai. Orduan, trepeta hauen bitartez, lortu duguna da, animaliak identifikatzea egan dabiltzanean. Bai kobazulo batetik ateratzen ari direnean, bai eizean ari direnean basoan, bai mendian dabiltzanean. Da horrelako teknikak izugarri garatu dira, eta gaur egun irakurle pilo bat, grabagailu pilo bat daude, mendian erabil daitezkenak, jakiteko baso batean, urmael batean, erreka inguru batean, eta ze espezie dabiltzan, eta zenbat dabiltzan ere, bai. Baita egin dezakegu beste gauza bat, hor goian ikusten duzuena da bideokamera bat, infragorritan grabatzeko moldatuak, kobazulo baten atarian, hori da kamarak ikusiko lukena, eta jartzen dugu mikrofono bezala horrelako ultrasoinu detektore bat. Eta saguzarrak ateratzen direnean, egin ditzakegu ikusi, egin ditzakegu kontatu, eta egin ditzakegu bereien kantuak gero ultrasoinuen bitartez analizatu eta identifikatu. Barkatu. Bi espezie ezberdin. Lehenbizikoak espezie batekoak ziren, azkenak beste batekoak. Bai? Modu hortan, momentu konkretu baten eduki dezakegu kobazulo batean, 500 animaliko kolonia bat, 3 espezietakoak grabatu ditzakegu ateratzen, kontatu ditzakegu. Badakigu zehatz zenbat dauden egun hortan kobatik irtetzen, eta badakigu gainera espezie bakoitzekoak zenbat diren. Horrelako lanak egiteko aukera badago. Geroztik egon dira, teknika berri batzuk baitare, hasieran animaliak markatzeko erabiltzen ziren horrelako eraztun nahiko simple batzuk, baita ere horrelako kimiolumineszente batzuk, argiakin eta ikusteko animaliek ze ibilbide egiten zituzten, azken hamarkadatan baita ere sortu dira irrati telemetriako igorle oso txikiak, 0,3 gramoko pisua dutenak, animaliei bizkarrean itxatxi eta jarraitu ditzakegunak, batetik bestera, eta ikus dezakegu gauean zehar ze ibilbide duten. Horrelako teknikak garatu dira, badaude beste makina bat gaur egun erabiltzen ari garenak baita ere, txipak txakurrei jartzen zaizkien bezalako txip txiki batzuk ari gara saguzarretan jartzen, eta irakurleak jartzen bat ditugunez koban sarreratan, gero sartu eta irten egiten direnean registratuta geratzen dira bertan, behobian korritzen denean bezala arkuti pasatzean, berdin, saguzarrak pasatzerakoan, hauek ere horrelakoekin jarraitu ahal izan ditugu. Badaude baita ere irudi termikoak, gaur egun kamera termikoekin gorputzak berak sortzen duen beroa ikusteko kapaz direnak. Galdu nahi. Bueno. Ez ikusten. Ez da modurik. Bai? Bai, kursorea mila, no? Kanpoan dago. Hemen ez dut ikusten. Bai. Hori da, hemen da. Hauek dira, kamera termikoekin saguzarrak egan. Orduan, ikus ditzakegu berdin, bai? Beraien gorputzak askatzen duen beroa da ikusten duguna. Gerora, lortu ditugu baita ere, abiadura azkarrean grabatzen duten infragorritako kamarak, eta gaur egun horrelakoak erabiltzen dira besteak beste saguzarren egakera aztertzeko. Aerodinamika guztiz berri bat
ikasi daiteke momentu honetan animali hauek egan egiteko duten modua aztertuz. Orain arte aeronautikan erabili duguna, batez ere hegaztietan oinarritua izan da. Aerodinamika oso zurrun bat, hegal zurrunekin eraikitakoa. Gaur egun ari dira gero eta gehiago bioingenieriak lanean hegal zaluekin, mintzezko hegalekin eta hegakera nola lortzen dan aztertzen. Eta horrek ziurezki emango ditu aukerak teknika berriak eta garatzeko baita ez. Eta, Eta pixka bat aurreko horiek danak kombinatuta, bada baita ere gauza bat egin daitekena, eta da ikasi. Nola erabiltzen dituzten animali hauek zentzumenak eta nola egiten duten eiza. Hori sitz bat da, egan, gauez, eta atzetik entzuten dena xagusarra. Berak igortzen ditun ultrasoinu impulso horiek bidaltzen, handator, horren oihartzuna erabiltzen du sitza detektatzeko. Pentsa gaur egun, hainbat autotan, badaukagu sistema bat aparkatzekoan atzerantza joateko eta alarma ematen digu, eta horrelako gauzak. Hoiek oinarrian dutena hoixe bera da. Ultrasoinuak igortzen dituzte eta horren oihartzuna erabiltzen dute autoek gure aparkatze hori gidatzeko. Eta hori ikasita dago horrelako teknikak aztertzetik. Gu hasi ginen beraz Euskal Herrian pixka bat lan egiten eta gure lehendabiziko helburua izan zen. Ez dakigu Euskal Herrian ze xagusar dauden, azter dezagun hori, bai? Zer da, hainbat urtetan egin dugunaren ondorioa? Euskal Herrian ditugu momentu honetan 27 xagusar espezie. Hori da, dakiguna, eta bertan, hori nahiko aniztasuna handia da Europako kontekstuan, eta horien artean makina bat daude konservazio arazoak dituztenak. Xagusarrak dana daude babestuta, eta asko daude desagertzeko zorian makina bat arrazoengatik, ez? Babestuta daude hainbat legengatik, baina horrek ez du ekiditen animaliak galtzorian jarraitzeaz. Menik uste dituzu Euskal Herrian galtzorian ditugun ugaztunak, eta batetik muturro luzea daukagu, Igaraba Nafarroan egontzan, Bizoia autonomia erkidegoan, Hartzare egontzan desagertu zan arte, eta gero ditugun gainentzeko guztiak galtzorian xagusarrak dira. Horiek danak dira kategoria haundinean sailkatuta daudenak, galtzorian kategorian sailkatuta dauden ugaztunak Euskal Herrian. Eta hauetako gehienak gainera dira basoko xagusarrak. Ez da kasualidadea hori. Arrazoiak, animalien galtze horren arrazoiak asko dira babeslekuetan egiten zaizkien kalteak. Hainbat leku, kobazuloak eta itxi egiten dira xagusarrek erabili ezin dituzten moduan. Hainbat kobazulotan eta horrelako esiak jarri izan dira, ondare arkeologikoak eta babesteko, eta horren ondorioz kolonia horiek erabat kaltetu dira. Beste hainbatetan, zuhaitz zaharrak, hainbat espezientzat oinarrezkoak direnak moztu egiten dira egurretarako, gainera, gehienetan zuloak dituzten zuhaitzak dira lehenengoak moztu eta erauzten direna baso batetik, zuhaitz berriei leku egiteko, eta horiek izaten dira makina bat xagusarren babesleku. Orduan, babeslekuen galera da animali hauen galtzorian egotearen arrazoi nagusietako bat. Beste bat oso denbora luzean izan dira insektizidak. Makina bat insektizida erabili izan dira, batez ere egurraren babeserako, egur hauek danak tratatuta daude. Eta makina bat teilatu eta konpontzerakoan tratamentuak eman izan dira. Gaur egon hori gehiago zaintzen da, erabiltzen dira insektizida bereziak, permetrinak eta horiek ez dute kalterik sortzen, xagusarrei ez behintzat, baino lehendik erabiltzen zirenak organo koloratuak eta izugarri txarrak ziren. Eta sekulako animali pila hil izan da Euskal Herrian, eraikinetan, baserrietan, elizatan eta asko, hain zuzen insektizida dauden erabileren ondorioz. Gogoratu lehen esan dakoa, xagusarrek kume bakarra egiten dute urtean eta ez urtero. Beraz, 100 aleko kolonia bat galdu danean, hori berreskuratzeko urte asko behar dira baldin eta errekuperatuko bada. Orduan, horrek suposatzen du muga izugarri bat, ez duena zer ikusirik xaguekin edo gertatzen denekin. Edozein kasutan, babesleku eta aparte, hasi ginen pixka bat ikusten, eta ia ikusi genunean konservazio egoerak hauek dira, zeintzuk dira hartu behar diren neurriak xagusarra babesteko hemen ere, ikusi genuen arazoetako bat zan, esatea, badakigu babeslekutan ze problema dituzten, baina animaliak ateratzen direnean iluna barri jaten dute, ze atera biltzen dituzte. Orduan, gure lehenengo alegina izan zen behin konservazio lan
hasi ginen, esatea, zer jaten dute saguzarrek eta nola mugitzen dira. Eta hasi ginen lan hortan, batez ere, eiza habitatak aztertzen, eta erabile genuen hainbat urtetan irrati telemetria. Animaliak irrati igorle txiki batzukin markatzen ditugu, askatu, gau osoan jarraitu hainbat egunez, azkenean kola hau askatu egiten da eta erori egiten zaie, animaliak bizimodu normala egin dezakete hortik aurrera, jartzen zaien igorle horrek ere inoiz ez du animaliaren pisuaren 100% baino gehiago izaten, alde hortatik ez dio kalterik egiten bere jardunean, eta hori ikusten duzu, jarraitzen duzunean animalia ikusten duzulako batera eta bestera nola dabilen eta ze arazo ditun, eta orduan hortik hasi ginen lan horiek egiten. Eta ikusiko dituzue pixka bat horrelako zera batzuk. Hainbat urtetan, hortan jardun gara, irrati telemetriako teknikak erabiliz, ikusiz animaliak egitan non bazkatzen diren. Espezie bakoitzaren bizilekoa zein da egitan. Saguzar txiki bat, kola pixka bat jartzen zaio bizkarrean, eta igorle txiki bat. Hori, denborakin, egun gutxitan, kola hori askatu egiten da, igorlea erori egiten zaio, hilea hasiko zaio berriz, eta ez dago arazorik. Eta gero, antenakin jarraitu egiten duzu, horrek seinale bat ematen du, eta jarraitu dezakezu, eta zehazten dituzu 10 minuturo non dago animalio. Horrek ahalbidetzen digu, jakitea zenbat kilometrotara mugitzen diren babeslekutik. Zeintzuk diren bere eiza eremuak. Non ibiltzen diren batez ere eizean. Horrek suposatzen ditu egun pila, gau pila mendian, ilunabarretik goizaldera animalien atzetik. Horrekin ekarri zitutu makina bat ikerketa, lehenengoa izan zen urtzi goitiren tesia 2006an, horrekin aztertu genuen Ferraxaguxar mediterraniarraren habitat behar izanak aztertu genituen, Europa osoan, sakabanotako espezie bat da, Europa osoan galtzorian dagona, oso arazo handiak dituna, eta hortik ikusi genduna zen, batez ere horrelako habitatak maite ditula. Erabiltzen dituena da, garai bateko nekazal paisaiak. Ibiltzen da batez ere larreen eta basoen arteko ertzoietan eizean. Orduan, aztertu genuen karrantzan ingen lan hori, 600 bat emeko kumatze kolonia garrantzitsu badago bertan, eta orduan, hau, ondorio estatuz genuen izango zala animaliaren paisaia optimoa hemen. Neurri batean, Afrikan aurkitzen den sabanarekin antza gehien duen Europan, baita ere Andaluziako dehesakin eta batera. Horrelako lekutan eta bizitzen da. Hori izan da interesgarria eta geroztik animali honen habitat behar izanak Europa mailan eta beti erreferentzia bezala lan hauek erabiltzen dira. Beste saguzarra da, beste saguzar mota bat, basoko espezialista bat, baita ere galtzorian dagona Europako eskualde gehienetan eta Euskal Herrian ere bai, eta hemen Marian Apalek egintzun beste tesi bat horren inguruan, hemen ikusi genuen zen, batez ere, hau da, aristietako espezie bat, oso aristi zaharretan eta bizidana, Euskal Herrian 5 espezie o 5 kolonia bakarrik ditugu, 6 ditugu ezagunak, Euskal Herri osoan, Sakanan pare bat, beste bat Arabako, beste bat Abornikano inguruan, beste bat Belate inguruan, eta beste bat Karrantzatik, baina ia Kantabria aldera. Orduan, behar ditu oso baso zaharrak eta oso ondo konserbatuak, aristiak batez ere. Zuloak dituzten zuaitzekin eta bar. Eta orduan, hor ikuste dituzue, lokalizatutako koloniak, badago beste bat hemen Kantabrian berria edo dana, bai? Guztira, 100 kumatzaile baino gutxigo daude Euskal Herrian ezagunak, alde hortatik. Arrisku handian dagoen espezie bat. Orduan, honekin ere lan ingenun, gero egoitz alzamendik beste bat eintzun beste saguzar mediterranear batekin, hau da baita ere oso mediterranearra galtzorian dagona, ikusi genuen bere habitat behar izanak zeintzuk dian, nola lehiatzen duen edo ez duen lehiatzen saguzar mediterranearraekin, holako lanak egin genitun, eta azken hau da beste espezie bat baitaren mediterraneokoa, oso gaizki dabilena baita ere, errekekin eta bilduta dagona, konservazio aldetik arazo asko dituna, eta aztertu genuen baita ere pixka bat bere habitata.
Lan horiek egitearen ondorioz, lan horiek gaur egun erreferentziazkoak dira Europa mailan espezie guzti hauen konserbazio planak eta egiteko. Azkeneko 15-20 urtetan horretarako erabiltzen dira. Bai? Hau da, egiten den lanaren eredua. Zuk gauean zehar kolore bakoitzak animali bat islatzen du eta gau bakoitzean animaliak jarraituz basoaz mapan jartzen animalia non dabilen eizean eta horrekin finkatzen dituzu bere bizi eremuak eta bar. Eta aztertzen duzu puntu denak ze ezaugarri dituzten. Beraz, zeintzuk diren habitateko ezaugarriak espezie horrentzat garrantzitsuak edo direnak. Horrekin ez ginean konformatzen baina, eta orduan nahi genuna jakin da ez bakarrik non ibiltzen diren, ze habitat duten, baizik eta hor zer jaten duten. Horretarako, lehendabiziko gauza zen, aztertzea. Badakigu intsektuak jaten dituztela, baina lehendabiziko estrategia horri izan zen, guk gorotzak jasotzen balin baditugu, animaliei irrati telemetria egiten diegunean, gorotzak jaso eta gorotz horiek lupaz aztertzen balin baditugu, gorotz hondakin horiek aztertuz, halko ditugu identifikatu gorotz hondakin horietan animaliek jandakoen kondarrak. Eta hortik joaten ginean ikusten ze insektu jaten zituzten. Aldi aztertzen genuen ze insektu zegoen inguruan. Guk badakigu animalia non ibilidan eizean, trampa bereziak jartzen ditugu leku horietan insektuak harrapatzeko, aldi berian xagusarrak harrapatu ditugunean, irrati telemetria jarri baino lehen, galtzetinetan eta eukitzen ditugu kaka indezaten, ordu bete edo, kaka horiek aztertzen ditugu eta badakigu dena, non ibilidan, han zer dagon, bertatik zer jandun, beraz, zer hautatu dun, eta hasi gara pixkanaka pastel hori borobiltzen. Hori da gure lan metodologia, hau da karrantzan erabilitako trampa berezi bat, males trampa egan egiten duten intsektu guztiak harrapatzeko, beste hauek argi trampak, argiak erakartzen ditun sitzak eta harrapatzeko, errekatan bizi diren xagusarrekin urazpitik ateratzen diren intsektuak eta zeintzu diren horrelako, hauek guk asmatu genuen horrelako males flotagarri bat, eta hori jartzen genuen animalien bazkaleku nagusietan, ikusten genuen egitan zertzegoen bertan, eta horrelako lanak edo egiten hasi ginen. Eta ikusten beste xagusarrak adibidez, jaten zitula intsektu asko lurrekoak, sitzak bai, krisopa batzuketara bai, baina baita ere kakalardo txiki batzuk, horrelako buztani zea batzuk, tijereta batzuk edo, arma batzuk, mila zango batzuk, lurreko intsektuak. Aldiz, xagusar atz luzeak jaten ditunak, iatanak dira eltxo txikiak. Eltxoak, diptero txikiak, kulizidoak, nematazeroak, brakizeroak, horrelako gauzak, horrelako zati txikiak identifikatuz gorotzetan jakin ahal izan genuen hori ez da. Eta adibidez, ferra xagusar mediterranek batez ere sitzak jaten ditu. Koleoptero gutxi batzuk ere bai, krisopa batzuk, tipula batzuk, baino batez ere sitzak, gauko sitzak, sitz espezialista bat da. Baina hortik askotaz ere aruntzago ezin genuen jun. Hoi izan zen, orain dela 10 urte arte, 12 urte arte egin genuen lana. Esaten dugu, xagutzarronek sitzak jaten ditu, sitzak. Eta ni zeharraio dakit horrekin. Sitzak, asko dira. Asko oso ezberdinak, oso bizimodu ezberdinak dutenak, asko izurriak dira, beste asko ez. Ze sitz jaten ditu. Eta hori gorotzetatik aztertuta ezin genuen egin. Azkeneko 10 urtetan egiten ari garen lana da, teknika molekularrak erabiltzen ari gara. Zer egiten dugu? Hartzen ditugu xagusarren gorotzak, gorotze horiek aztertzen ditugu genetikoki, metabarko dina deitzen den teknika baten bitartez, eta identifikatzen dugu ze sitzen DNA dagon gorotz hauetan. Eta hortik jakin dezakegu zehatz ze espezie jandituzten. Ze sitz edo ze insektu berezi jandituzten espezieak. Hortan ari gara lan egiten. Lehen bezala harrapatzen ditugu animaliak irtetzen direnean beraien koloniatatik eta jartzen ditugu kaltzetinetan. Bakoitza bere kaltzetinean, danak banatuta, kontaminazio hori gertatu ez dadin eta elkarri birusik pasa ez diezaioten. Badaude horretarako kaltzetin txiki batzuk ero bota daitezkenak eta hola oso merke txinatarretan eta horrelako batzuk erabiltzen ditugu. Hortik ateratzen ditugun gorotzak, gordetzen ditugu poto individualetan eta ateratzen dugu beraien DNA, beraien material genetikoa. Gorotz horietan dagoena, hor bada noski xagusarraren DNA, badago xagusarrak esteetan ditun mikrobioena, baino badago janditun intsektu guztiena ere, eta guri hori interesatzen zego. Orduan, hortikan egiten duguna da, PCR bat, deitzen den teknika bat, DNA hori egiten dugu amplifikatu. Zati bat hartu eta egiten dugu bidertu. Milioika ateratzen ditugu, bai? Milioika kopia lortzen ditugu.
Hoiek markatzen ditugu bakoitza, animali bakoitza bere, esan dezagun, etiketa propioekin, badakigu hau Pello da, hau Mari Jose, hau Sisili, badakigu tak zein dan zeinen gorotza dan zeinena, zeinen DNA dan zeinena, eta hori egiten dugu sekuentziatu. Azken batean, lortzen dituguna da, lagin bakoitzarentzat sekuentzia pilo bat. Genoma bat hori da. 4 letraren kombinazioak, kombinazio luze batzuk, eta horiek espezifikoak dira. Orduan, guk badakigunez ze genoma zati ari garen ampliatzen, horren bitartez aldugu identifikatu noren DNA dagon gorotz hortan. Eta hortik, aldugu konparatu mundu mailan bilduta dauden datu basea handi batzukin, aldugu konparatu bertan ze espezieren DNA dagon bilduta, horrekin alderatuta aldugu identifikatu gure espezia. Eta derrepente jakingo dugu, kolonia hau, hemen C bat daukana, hau, zitzo honi dago kilola, hemen G dakan hau, beste guztia berdintxuak izan dak, arkanbele badala, euli honen kasuan C-a hemen dagola, eta xagusarrak baditula ez dakizen bat ezberdin. Baina, sekuentzia hau irakurrita, hau atera genezake. Eta badakigu, lortu dugun DNA hori norena dan. Ondorioa zein da, lortzen dugula, espezie bakoitzak zezitz zehatz jan dituen ikustea, eta espezie diferenteek ere zezitz konpartitzen dituzten, eta zeintzuk ez jakitea. Orduan, ari garena da nolabait ikusten ekosisteman gertatzen diren sare trofiko guztiak, zeinek jandun zein, zeinek ez, zeinekin lehiatzen duen, guzti hori ari gara eraikitzen. Ari gara nolabait ondorio ostatzen bakoitzak zer jaten duen. Karo, gu baldin badakigu ze janduten, eta baldin badakigu janduten horiek ze habitat dituzten, gu badakigu honek ze habitat behar ditu. Igual ez da bertan ibiliko izan, baina bera jaten duna hor sortzen da. Eta horrek ematen digu beste informazio gehigarri bat. Esan dezakegu, guk karrantzan daukagun kolonia hortan, hor da biltzatenak arbola ertzetan eta gora eta besta, arbola ertzak zaintziakin nahikoa. Ja, baina jaten dituzten zitzek, zitzen 70% larreetatik datoz. Eta larreak behar ditugu beraz. Ze larrerik ez badago, zitz horiek ez dituzte izango. Eta beste 20% basoetatik, baina ostogalkorren basoetatik datoz, aristitatik datoz, ez pinaditatik. Eta orduan hori behar dugu baita ere. Eta hasi gaitezke eraikitzen ez bakarrik ze leku behar duen animaliak izatzeko, baizik eta han jaten duena nondi datorren. Eta zertarako behar duen, bai. Orduan, horrelako lanak egiten egea, horrek emate dizkigu, horrek ahalbidetzen digu baita ere, detektatzea badaudela harrapakin asko zitzak oso garrantzitsua direnak. Ez genituen ezagutzen. Bagenekin hortze dela besterik gabe, baina kolpez oso garrantzitsua dira xagusar askorentzat. Beste batzuk ez horren beste. Eta kolpez aurkitzen ditugu naturan dauden beste baliagai ez ezagun batzuk. Adibidez, pinu beldarra denek ezagutzen duzue. Bueno, zeinek jaten du pinu beldarra? Euskal Herrian hain balekutan, kobazuluak itxi, ez dakiz zer, pinua, basarri zarrak bota, hainbat gauza egiten da, eta esaten dugu, eta hau arazo bada, eta konpondu behar dugu, eta botika bota behar dugu. Baina, guk aztertu eta xagusarrek ze jaten duten ikusi dugu, Iberiar Peninsulako gutxienez 7 xagusar espeziek, pinu beldarra jaten dutela oso modu konsistente batean. Behin da berriz, pinu beldarrak zitza botatzen duenean, jaten dute asko. Horren, xagusarrone, hoien koloniak zaintzen baditugu, pinu beldarra kontrolatuko dugu aurretik, horri esaten zaio zerbitzu ekosistemiko bat. Orduan, ari gara identifikatzen zerbitzu ekosistemikoak. Kolpez, xagusarra hauek ez dira bakarrik animali simpatiko batzuk hortzi dabiltzanak intsektua jaten, ez da hori bakarrik, baizik eta kolpez, bereiek dira, guri arazoak sortzen dizkiguten makina bat izurriren kontsumitzaile nagusiak. Pinu beldarra da adibide bat, baina azkeneko urtetan inditugu makina bat ikerketa adibidez mahastietan. Eta ikusi dugu ze xagusar dauden mahastietako izurriak jaten dituztenak. Edo olibondoetan, edo arrozadietan. Eta orain badakigu ze xagusarrek jaten ditun arrozadietako izurriak. Edo olibondoetakoak, edo mahastietakoak. Pixkanaka, informazio hori dena badaukagu. Eta badakigu baitaren nola jokatu behar dugun habitatarekin, xagusarroiek bertan egon daitezen favoratzeko. Eta insektizidarik erabili gabe,
inguru horietan askotaz ere errenta handiagoa lortzeko. Adibidez, hemen ikustu duzuen hau da Ferra Xaguxar txikia, nahiko arrunta da Euskal Herrian, hemen bertako elizatan eta ermitatan eta kolonia handiak izaten ditu, eta hau ikusi dugu Arabar Errioxan, Arabar Errioxako mahastietan, 55 izurri ezberdin kontsumitzen ditula, horietatik 24 izurri larriak. Plaga agroforestal larriak. 24 kontsumitzen ditu Xaguxar txiki horrek. Bueno, bada balio bat zaintzeko. Bada balio bat zaintzeko. Hemen inguruan, badira baita ere kolonia interesgarriak, hemen Ondarrutik hurbil ere. Badira kolonia batzuk interesgarriak zaindu egin behar direnak. Hainbat Xaguxar kolonia, bai. Orduan, bueno, hori da momentu honetan egiten ari garen lan nagusiena, ari gara beste makina bat Xaguxar espeziekin eta lanean, eta zerbitzu ekosistemiko horiek neurri batean neurtzen ari gara, eta baloratzen, eta ikusten zehazki zer dan Xaguxar kolonia batek bere inguruan behar duena, baldin eta beraiek eskaintzen dituzten zerbitzu ekosistemiko horiek paisai mailan erabiltzea edo baliatzea guretzat, gure mesedetan baliatzea nahi baldin badugu. Paisai heterogeneo bat izatea, basoak eta nekazal alorrak eta kombinatuko dituna, ez paisai homogeneo bat ere zuhaitzik eta gabeko horrelakoak, edo dena zuhaitza baino motozarrarako zuhaitza besterik ez dena izango duten hori, baizik eta pixka bat heterogeneidade hori, paisaiaren dibertsidade hori behar dugula ari gara ikusten, bai? Eta orduan horrelako lanak eta iten egea eta makina bat lan iten egea. Dana ez da, edozein kasutan, aplikatua, esan zagun, ikerketa aplikatua, batzuk esaten dute, ikerketak aplikatua izan behar dula. Nik normalean, beti pentsatzen dute, zerbait aplikatzeko ezautu inberdala, eta ez duzula zerbait ezautuko besterik gabe ez balin baduzu lehendik ikasi. Behin zerbait aurkitu duzunean, ordun aplikazio bat topatuko diozu. Eta guri gertatzen zeguna da, horrelako lanak eta egiten, askotan, ezagumendua sortzen, agertzen direla, hainbat gauza, besterik gabe, eta hortik datoz gero aplikazio posibleen azterketak. Orduan, bueno, guk hor ikusi ditugu hainbat beste gai ezberdinak etortzen zaizkigunak edo suertatzen zaizkigunak inguruan. Adibidez, lehen aipatu dizuet, Xaguxar hatz luzea, Mediterraneo inguruan eta aztertu dugun animalioa dela, eltxoak eta jaten dituna batez ere, errekatan eta horrelakotan. Bueno, 1903an, kolpez, bere gorotzak aztertuz, ze ikusi genuen. Ikuste dituzu hauek, Ondarrun ezautuko ez dugu izerdan. Eskatak. Eskatak. Arrainen eskatak. Lehenengo kasua aurkitu genuen, 2003an, Xaguxar batena Europan arrainak jateko kapasana. Xaguxar oso txiki bat da. Eta oso arrain txikiak jaten dituena baita ere. Egin genuen esperimentu txiki bat gatibutzan, eta ikusi genuen gainera, harrapatu genuen Xaguxar bat, denda baten barruan askatu genuen, horrela piztina txiki bat jarrita eta arrain txiki pilo batekin bertan, eta ikusi genuen harrapatu egiten zitula aktiboki. Eta orduan horrek eraman gintun, beste ikerketa mota bat egitera. Guztiz, oinarrizko ikerketa edo dana. Nola egiten du Xaguxar batek arraina garrantzatzeko, eta nola egiten du arrain horiek detektatzeko. Orduan horrekin egin ditun makina bat esperimentu. Nola gertatzen da hau mendian, nola egiten dute, zer baldintzatzen du, nola da posible horrelako Xaguxar batek arrainak lehendabizi aurkitzea eta gero harrapatzea. Eta orduan egin duen, bueno, esperimentu bat bertan, hainbat esperimentu egila esan, galdu naiz. Ai, honek ez dut topatuko. Ai, uf. Hau da, Valentzian egin genuen lan bat. Xaguxar hau batez ere Valentzian aztertu genuen, LIFE proiektu nazioarteko batek bultzatuta, eta erabili genuna izan zen, horrelako bandejatxo batean jartzen genituen arrainak. Pixka bat lotuta, arrainak fijo euki izateko leku jakin batean, eta hori gero ondoratu egiten genuen. Eta euki genuen kamera bat, infragorritan grabatzen duen kamera bat, abiadura handiko kamera balistiko bat, ultrasoinuen mikrofono batekin konektatuta. Eta lortu genuen lehendabiziko aldia zen,
horrelako zerbait ikustea. Saguzarrak nola harrapatzen ditun arrainak. Bere garaian hau izan zen nahiko gauza ospetsua. Horrek ihes egin dio. Horrek ihes egin du. Halakorik etzan sekula grabatu, lehenago. Saguzarrak arrainak uretatik harrapatzen, Ertamerikan badaude saguzarra handi batzuk horrelako gauzak egiten dituztenak, baina hain animali txikirik inoiz ez. Horrek ihes egin dio. Kasu hortan, lotutako arrainekin egiten genuen jakiteko nora etorreko ziren, baina beraiek ari ziren gauza bere egiten libre dauden arrainekin baita ere, bai? Horrek sortzen zituen makina bat kezka gero, ultrasoinuak erabiltzeko moduari buruz, bai. Eta orduan hortik aurrera egin genituen ikerketa berri batzuk, hori izan zen Ostaizka izpuruaren tesia, nahiko tesi goraipatua izan dena gero nazioartean eta. Harrapatzen dituzte arrainak zakatzetatik, erpearekin zakatzetatik harrapatzen dituzte, eta eramaten dituzte hegan. Gero ingenduna zen, pixka bat lan sakonago bat, ikusteko ultrasoinuekin eta gauza horiek nola gertatzen ziren. Eta hemen ikusten da, adibidez, intsektu txikiak harrapatzen, intsektu handiak harrapatzen, ua da intsektuak harrapatzen, da begira hankak nola sartzen ditu uretan sakon, arrainak harrapatzen ari danean. Guztiz jokabide ezberdina da, beraz, animaliak aurretik badaki, handa hona intsektu badan edo arraina dan. Eta orduan, nahi genuen jakin hori nola asmatzen duten. Hori da, sitz bat, ur gainean dagoen sitz bat harrapatzen, urik ez du kasik ikuture egiten. Baina arrantzan, behiraze, zipristinak altxatzen dituen. Orduan, guzti horrek eta ematen gintuen, aztertzera batez ere bere zentzumenaren aldetik, zentzumenen ekologiaren aldetik nola egiten duten hori, ultrasoinuak eta nola erabiltzen dituzten, eta bar. Harrapatu da arraina. Eta gero ikusi genduna zen, batez ere animaliek erabiltzen zutena, zala arrainaren mugimendua. Arraina azpira desagertzen zanean, orduan berak interpretatzen du hori arrain bat da, eta azaparrak asko sartzen ditu azpira. Eta ultrasoinuen erabilera aldatu egiten du. Orduan, hori ikusten da ultrasoinuak, goian, eta azpian, saguzarren nola di joan. Arraina geldirik dagonean. Baina arraina mugitu egiten bada, aldatu egiten du patroia guztiz. Hor ikusten da arraina geldik, hor, desagertu ingo da denbora baino lehen, berak zeitun sartzen ditu atzaparrak azpira, eta identifikatzen du. Orduan, honek eman zigun aukera horrelako lan asko egiteko, zentzumenaren ekologiaren aldetik, animaliaren egakeraren aldetik eta gero balio dutena pixka bat ulertzeko ultrasoinuan nola erabili daitezken lan hauetan.
bukatzeko ja pixkat, hoi dia horrela agertu zaizkigun gauza batzuk ustekabean habitatei buruzko lan horiek eta egiten, eta horrek eraman gaitu beste alor batzutan lan egitea. Baina gauza bera gertatu zaigu beste histori batzutan ere, xagusarrak aztertzen ari ginela, adibidez, Ordesan eta horrelako lekutan Pirineotan kolpez, aurkitu gendun, bat zeudela xagusar batzuk beste inon agertzen etzirenak, baina goi menditan bai, horrek eraman gaitu lan egitera Europako beste hainbalekutan eta Asiako hainbalekutan, Kaukason ibili ginen bertako xagusarrak aztertzen, Alpeetan, Europako makina bat menditan, eta aztertu genitunak bertan izan ziren batez ere xagusar belarri handi alpetarra izango zela. Hau izan zen Antxon Alberdiren tesia, da lehenengo xagusarra ezagutzen dana goimendietako espezialista bat dana, lehenengo xagusar goimendietako espezialista aurkitu genuen bertan, ikustu duzue gorriz non bizidan, Alpeetan, Pirineotan, pixka bat Balkanen inguruan, Greziako mendietan, Turkian nonbait, Kaukason bertan eta Iraneraino. Baina besterik ez, bai? Eta beti agertzen da oso eremu berezitan, pixka bat konparatu dezakegu Belatxinga moko horiarekin, edo elur lursaguarekin, ez? Da, sitzak jate dituen espezialista bat, baina menditan, eta ikustu duzu horrelako harritzatan eta egiten ditu bere kabiak. Sartzen da harriaren azpian eta zuluak eta horre egiten ditu, eta arrakalatan eta, orduan kasu honetan ere, irrati telemetria erabili genuen, animalien bizilekuak eta identifikatzeko, eta Pirineotako pareta guztiak miatu genituen gora eta bera antenakin animalioien atzetik. Orduan horrek eman zigun oso perspektiba berezi bat animalioen bizimoduari buruz. Orduan, bueno, nahiko gai interesgarria izan zen, bezala ahalbidetuzuna markatzia espezie honen banaketa zein den gaur egun Europan eta referentziazko lana izan da. Eta horrekin hasita, hasi ginen baita ere menditara joaten Zentroamerikan. Zentroamerikako goi menditan eta ere ibili ginen, oianean lanean, hango jendeakin lanean, hoi da Kamuk mendila, Kostarrikan dagoen mendirik garaienetako bat, bertatik ikustu duzu alde batera Pazifikoa eta bestera Karibea, eta bertako oianetan dauden xagusarrak ere ez ezagunak zian. Orduan horre egin ditugu lan batzuk eta publikatu ditugu gauza batzuk bertako xagusarren inguruan, 3.000 metroko kanpamento bat, hangoian, gure laguna inguru hartan jaguarrak eta pumak zian, hangoian ez dago besterik, orduan askotan ikusten genituen animalien arrastoak gure arrastoen gainetik gusareekin lan ibilita gero horrengo goizean. Eta, agertzen zian nahiko xagusar bereziak orgoian, ez? Hau da, Valle del Silencio, bertako beste oian lanbortzu berezi bat, normalean beti egiten du bertan euria, temperatura maksimoa dia 15 gradu, minimoa 8, beti euriari du, eta horre ere, xagusarra daude, nahiko xagusar bereziak baita ere, makina bat espezie aurkitu genituen, batzuk espezie berriak edo direnak. Orduan, behin hortik hasita, pixkanaka batetik eta bestetik, aukerak sortatzen dira lanera joteko, eta azkeneko bolada hontan gabiltza gauza bera egiten Afrikan. Afrikan, kasu hontan, Ginea Ekuatorialeko oianean eta ari gara, hasi ginen hasiera batean bertako xagusarren birusak aztertzeko proiektu batean kolaboratzen, gero tesi baten laguntzen ari gara neska katalan bat, talde portugaldar batekin, fundazio janki baten bitartez tesi egiten ari denan, eta bi euskaldun gabiltza beraiei laguntzen batez ere mendiko lanean, oianean eta barz. Hau da, Monte Aleneko Parke Nazionala, Ginea Ekuatorialean, eta bertan aurkitu ditugu oso xagusar bereziak, hemen ikustu duzuen hau, da, esaten dutena dala munduko xagusarrik politenetako bat. Beltza eta horia, olako leopardo itxura oso bereziekin, 5 lekutan bakarrik argitu da orain arte munduan, bat hor aurkitu genuen Monte Alen inguru hortan ez. Han egote horrek eramaten gaitu baitare, bertako jendeari ikastaro batzuk eta ematera, bertako teknikariei, orduan formatzen bagabiltza teknikari batzuk bertan, pixka bat lan egiten xagusarrekin eta bertako Parke Nazionaletan eta lanen ari den jendea, eta hortan ari gara orain, egon gara honezkio pare bat alditan, eta datorren urtarrilean ere, aruntzagoaz berriz, hau da neska katalan hau, Laura, hau Ester, hango teknikari bat, lehen ikusi duzuen xagusar berezi hori, leopardo itxura daukan xagusar berezi hori, eta, aurten ere ni urtarrilean bukaeran jugu nahi 3 astetarako, nire lankidea Inazio Garin egongo da pare bat hilabete zan, eta, ez dakigu han zera aterako da. Beraz, baditu gauza batzuk aplikatuak hemen bere dinamika eta daramatenak,
eta gero baditugu beste gauza batzuk, ez dakigunak oso ondo zer emango duten. Egia da, hemen egiten ari garen lan hortan, ari garela baita ere dieta aztertzen, nahi dugu jakin, saguzarroien artean zeintzuk diren bertako izurri, nekazaritzako izurrientzat eta lagungarri izan daitezkenak, baina baita ere bertan gaixotasunen vektoreak izan daitezken intsektuak jaten dituztenak zeintzuk diren. Han problema handia daude paludismoarekin, filariasiekin eta beste txetxe-euliekin eta horrelakoekin, orduan jakin nahi dugu ze saguzar diren interesgarrienak jendearen osasunen aldetik, lan hori ikerketa honen parte bada, eta beste bat da bertako saguzarren birusak aztertzea. Badakizuen bezala oso famatuak egin dira tamalez saguzarren birusak, eta Afrikan daudenen birus horien artean, badaude ospetxarrena dutenetako batzuk. Ebola dala eta Marburg eta horrelako batzuk. Eta orduan jakitea ze saguzar diren horrelako birusak egin euki ditzaketenak ere interesgarria eta hortan ere ari gara. Eta ez daukat besteik esateko. Bueno, norbaitek esaten duenean. Norbaitek esaten duenean, eta saguzarrak zertarako, bueno, badago zertarako, ez? Eskerrik asko Joserra, oso interesante benetan, eta bakizue ze momentora non. Galderak. Bat, bien, oie. Atzaldeon. Atzaldeon. Lehenok gauzi zoizunak, hainbeste jakitxerren da hain ondo esplikaterra. Hoi lehenok gauzi. Paroa galdera ukurruten gazta. Imaginaten azuek ibiltzeza zenin, zauzarrakin eta noiz behinka, hainkera batzu edo koska batzu ingotzuela, gauza normala da. Eta lehenok galdera izango litxega, behin edo behin baten bat gaixotu de zauzar batek hainki itzalako, da biharrengo galderi. Biharrengo galderi izango litxeke, horregabiz, buelta-bueltak irurten ero pandemia famosu honea, da ez dakiz eta bakiz, eta lehenekotik esan zen, edo ibilizan, susmo bat ibilizan hor, Bujanen sortu zala eta datorrela zauzarretatik. Baten batei kulpi moren biako eta zauzarra imotzen. Galderi izango litzake, ze zinezgarrintasun dauke, zeuentzat ez komuniade zientifikuntzat, zeuentzat, adibidez, zeuen taldeakoen petit komite, ze zinezgarrintasun dauke hori, pandemia hori, hori izurrit hori, etorri danik zauzar baten handik. Eskerri asko. Bueno, ondo. Hasiko naiz limizikotik limiziko errezagoa da. Nahi zauzarrek asko gehin didate koska askotan. Ni naho, txerto bat daukat hartuta, 1985 amorruaren kontra. Amorrua saguzarretan badago Ameriketan. Europan ez dago amorrurik, Ameriketan badaude vampiroak. Eta vampiroek jasotzen dute amorrua beste ugaztun batzutatik eta zenbait saguzarren artean partekature bai. Hainbat kolonia konpartitzen dituztenez beste saguzarrekin amorrua zabalduta dago saguzarren artean Ameriketan eta alde hortatik kontuz ibili beharra dago. Europan eta Asian badaude amorruaren antzeko beste filovirus batzuk saguzarretan baita ere eta horregatik saguzarrekin lan egiten dugun guztiok rekomendatzen da txertatuta egotea, eta ez hori bakarrik, guri urtero egiten digute serologia bat. Unibertsitatean ateratzen digute odola, niri eta gure taldeko bai irakaslei eta baita ere bekadunei, eta urtero Carlos III-ra bidaltzen da Madrilera, eta han egiten dute serologia bat ikusteko gure antoegorputzen maila zein dan. Nik 85ean jarri zidaten, orduan jartzen zituzten astoentzako moduko txerto batzuk, oen asko txikiagoa jartzen dituzte, nire lankidei eman behar izan dizkiote dosi de rekordo batzuk, nahi eman zidatenakin, etzai sekula jetxi antegorputzen maila. Orduan, hori da bat, guk daukagun prebentzioa alde hortatik, batez ere amorruarekin da, eta aldi berean nola harreman asko daukagun birologoekin, Carlos III-koekin, beraiekin lan asko egin dugulako, beraiek esaten dute gauza bat, eta nik uste dut hori dela arrazoi izugarria. Estatu mailan egongo gara 20-25 persona, saguzarrak milaka erabili ditugunak eskutartean urte askotan, 10 urte askotan. Tamalez denak zartzen egia desente eta horrek zen nahi du gure esperientzia oso soluzia dela. Arek esaten du gu bizirik egotea dela. Frogarik onena, saguzarrek
arriskurik ez dutela egiaztatzeko. Hoi da lehenbiziko kontua ez. Bigarrenera sartuta, ze hori hola da hemen, baina hori ez da hain simplea beste leku batzutan, esan dut Ameriketan amorruarena serioagoa da, Afrikan bereziki xagusar batzukin arazoak daude. Ebola dagolako, Marburga dagolako, beste gaitz batzuk txarrak direnak ere hartu daitezkelako xagusar batek koska egin ezkero. Ez oso maiztasun handiekin, baino gerta daiteke. Bigarrenera bueltatuta, guian 2009 urtean argitaratu genuen artikulo bat, Iberiar Peninsulako xagusarretako koronavirusak deskribatuz. Koronavirusak xagusarretan ondo ezagunak dira. Besteak beste guk deskribatu ditugu. Koronavirusak eta beste virus asko, lehen esan dizuet zein dan arrazoia, xagusarrak errez harrapatzen dira, beraz oso erresa da, virusak aztertzea horrelako animalitan, oso prevalentzia bajutan agertzen direnean ere. Oso probabilidadia oso txikila izan dare, nik 1000 animali aztertu baditzaket, bueno, baten bat ateakoa. Problema da, nik 1000 hartz harrapatu behar baditut virus bat harrapatzeko, hor zinezkoa da. Xagusarrekin erresa da. Baina hori esan da, koronavirusak beraz, xagusarren virus tipikoak dira. Badakigu, guk pairatzen ditugun katarro asko, xagusarretatik sortu zirela oraindela 100 batzuk urte. Badakigu hori, ze guk daukagun katarroko virusa, eta xagusarrek duten koronavirusa, eta behietan agertzen diren koronavirus batzuk berberak dira. Ze pasatzen da, baserritan, xagusarroiek bizi izan direla kortatan, eta ganbaratan, eta jendearekin, eta guk konpartitu ditugula virus horiek gure artean eulien bitartez. Eulien bitartez, ze euliek ere badituzte virus horiek berak, konpartitu ditugu mendetan. Problema zein da, nola konpartitu ditugun denok gaude horretara moldatuta. Eta denok gaude immunizatuta. Beia immunizatuta dagoen bezala, gure bai, katarro triste bat harrapatzen dugu, eta katarro harrapatu eta hinde ba. Bai, zer da, koronavirus bat, beste bat. Hoi izan da gure bizitza. Ze pasada azkeneko mende erdian. Gulen mugitzen ginen 10 kilometroko radio batian. Eta gure bizimodua hori esan, eta gure baserria, eta aldabeneko soloak, eta aldabeneko pinadiak, eta inguruak, eta etzeon beste movimenduik. Ni honaiz zenien hormontea lehenen, ni honaiz oian primario baten barruan sartuta. Gaur gauean, lanean, bilarratera naiz, 5 ordu ibilita, oianean zehar, bide madarikatu bat ikusi gabe, herriska txiki batera, herriska hortan pasatzen da errepide bat, nerekin batera joandako gia batek harrapatu du pangolin bat, famatu egin diren pangolin horietako bat, oianaren barruan, atera du kanpora, jarri du makil batetik zintzilik errepidean, gelditu da kotxe bat, jetxi da tipo bat Amerikanakin, herri hortakoa dana baitare, baina gobernuan lan iten duna, erosi du pangolina, bere lagunei asko gustatzen zaiolako joteko, eraman du hiriburura, bazkaldu du bere ministerioko kolegakin, eta juntatu dira dozena erdi bat pangolin hori jaten, eta hurrengo unean jundia Afrikako estatuen batasunaren bilera batera Nairobin edo Nazio Batuen erakundera Nueva Yorken. Pangolin horrek, oianaren erdian isolatuta, virusen bat baldin badaka, jendearekin kontakturik euki ez duna, eta bapatian, 24 ordutan virus hori eraman baldin bada Nueva Yorken erdira, horrek sortu dezake kriston anabasa. Eta hori da gertatu dena. Ni konbentzitu da nao, eta hola esate izuet, COVID-aren sorrera dela ferraxagusar batean, hain zuzen esate dutena, dagoen koronavirus bat, jendearekin harremanik izan ez duten leku batean, atera dana eta eraman da merkatu batera, handik salto egin du jendera, eta pasa da inolako babesik ez daukagun sistema batera. Guk mendetan egin dugun prozesu hori, pasatu da astebeten. Orduan, inolako adaptaziorik gabe harrapatu gaitu. Gaur egun COVID-arekin, ja ez diguen besteko kalteik sortzen, hainbat jende hilda, hemendik gaurrea ziurazki, 20 urtetan, egongo gea guztiz adaptatuta, egongo gea guztiz moldatuta. Zein da problema? Hurrengo 20 urtetan, ari garela heltzea handi batean, burruntzia sartu, eta mugitu danan hasten.
Eta aigea nazten ekosistema guztiak, animali guztiak, landare guztiak, jende guztiak, eta geho gaina abioia hartzen batea eta bestea eta bestera. Ari gara sekulako anabasa sortzen. Daukagun problema handina, gugea. Aigea espazioan eta denboran isolatuta zeuden virusak eta neurri hortan inolako kalterik sortzen ez zutenak, sakabanatzen munduan. Eta horrek ekarriko du sekulako hondamendia, baina hori esan da dago. Hori zientzilariek, orain dela 50 urte esan zuten. Ari zala gertatzen, pandemia handi bat zetorrela, etorriko zala. Batez, bata bestean atzetik etorriko dira, eta etorriko dira gehiago. Etorriko dira gehiago gure jokamoldeangatik. Ez dugulako natura errespetatzen. Nire konbentzimentua hori da. Ez dut uste asko tarratuko dugunik beste pandemia bat ezautzen. Urrengoan ez dira izango xaguxarretatik. Azkenekoa joan den urtean arena virus bat zan, xagu baten inguruan Bolivian edo saltatu zuna. Bestean zan, beste bat, ez dakizte beste animalitik salto ingo duna. Gripea hegaztitatik dator. Gu beti jotzen gaitun gripea, beti ahateek eduki dute. Ahateetatik jendera etzan pasatzen, hasi ziren arte ahateak azten txerriekin batera. Txerriak egin du zubi, ahatea eta gure artean, eta gripea guk daukagu, 20. mendean hasieran. Geroztik ditugu hainga gripe, eta gu jungea hoitzen. Baina arazoa da beti berdina. Bakoitza bere ekosisteman baldin badago, gauza gehiagin astu gabe ingurukoakin konpontxo egiten, ez dago problemaik. Bakoitza ingurunekoarekin egokitzen da eta kito. Problema, sartzen balin badugu heltzean borduntzia, eta mugitzen badugu batera eta bestera, eta puskatzen balin badugu ekosistemen arteko eta lurraldeen arteko muga, aigea sortzen bomba bat. Eta horren ondorioa izangoa txarra. Hoi, gertatu da, esantzan gertatuko zala, eta gertatuko da berriz. Eta esan da dago gertatuko da berriz, ez nik. Nik esaten duenak ez du asko balio. Baina hortan ados gaude, zientzilari hiladanak. Problema badala ikusten dugu denok. Eskerrik asko. Wow. COVID-an ingurun eskinko un esperantza ekarteko. Hau eta gero, gitxia. Ni hortaz konbentzi dut nao. Eta, gertatzen dira gaixotasunak. Ni baditut lagunak, ni neuk hartu dut biriketako gaixotasunen bat, sartu nahi zelako kolonia batean, jakin gabe kolonia bat zegoela oianaren erdian, hasi direlako 1000 xagusarregan txixa egiten, eta kolpez birikak betetzen zaizkizu animalien txixekin. Zeinei akurritze zaio sartzia olako leku batean maskarillai gabe. Enekilen antzeudela. Ni horren ondorioz, hori Afrikan gertatu ditzea da, noain 3 urte usaimena galduet, guztiz. Ez du leukin un hainbat hilabetetan, froga batzuk intzizkiaten, ez dakigu zer dan dakasuna. Bale, ondo, ez da oso txarra izan, beraz, usaimenik gabe gatu ez dakitxo, hori da dana. Baina, hola zeitzen duen bitartean, arriskua, egia, behin da berriz kartak botatzen. Pandoraren kutxa zabaltzen, behin da berriz. Ez oso ahateak eta txerriak nahaztea idea txarra? Bai, txerriak daka oso genoma berezia, eta dirudinez txerriak gai da, hegaztien gandik hainbat virus eta bakteria jasotzeko, eta ugaztunen gandik ere bai. Orduan, txerrian inkubatzen diren virusak, lortzen dituzte txerriekin gaitasunak beste ugaztunetara sartzeko. Eta orduan, hegaztien gripeak askotan salto hori eman du txerrien bitartez. Horregatik guain dela urte batzuk, txerrien gripea esaten zuten. Gripeak danak hegaztietatik datoz. Dana datoz hortik. Nola gertatzen den saltua, ez dakigu seguru, baina hainbat kasutan ikusti da txerrigan jatan eta gertatu dela, beste hainbatutan normalean etxaldea honditan. Horrelako kasutan bai. Ataldean, eta lehen. Kaixo? Iztutera. Ba, entzuten da. Eta eskerrik asko. Zuei. Eta nire galderire guztiz ados esasun guztiaz eta atzan baten danotak hauela osasun bakarra, eta osasun bakar termino horretan sartzen dela ekosistema, gizaki eta danon arteko interakuntzi ez. Eta hori esanaz eta ikusitxe zelan xagusarrak horra osasun bakarrea ero danontzako osasun horreta aportaleiken guzti, nire galderire Euskal Herrixen ikusitxe zelan xagusarrak galzorixen da zen
kontserbazioi planik bakau, berreskurapen planik bakau, horrek isepa hauke? Bai. Badao konservazio plan baten hasikina, bakarri babeslekuena, duela 15-16 urte. 15-16 urte da amazkigu Eusko Jaurlaritzako teknikariekin proposamen egiten, kudeak eta plan bat, babeslekuena, ez habitatak, bakarrik babeslekuak. Zeintzu dira babesleku garrantzitsuena momentu honetan ditugunak Euskal Autonomia Erkidegoan, espezie ezberdinetarako, eta proposamen zehatza egiten, eta teknikariak ados daude, hori diputazioetara ematen da, eta diputazioetara atzera botatzen dute. Horrengo urtean, gauza bera, 15 urtez egin dugu hori. Aurten esan dute aldatuko zutela legea, eta momentu batik aurrera diputazioak hartzen espalin baditu plan horiek bere kabuz, Eusko Jaurlaritzak hartuko ditula, ikusten dudanean sinistuko dut. Baina urtero jartzen ditugu plan horiek mahai gainean. Datu zehatzekin, beraiek eskatuta, ez da gainera esateko gu gabiltzala atzetik matraka ematen, eta ez, nik konbentzituta nago, teknikariak, administrazio guztietakoak, ados daudela horrekin. Erabaki politikoak falta dira. Zergatik ez da gertatzen ez dut ulertzen. Nik ez dut ulertzen ze 40 urte pasa ditugu naturaren konservazio lege batekin, orain berria dukagu. 40 urte horietan 100 gora espezie izendatu dira Galtzorian, Euskal Autonomia Erkidegoan. Legeak esaten du horietako bakoitzak bere kudeak eta plana behar duela, eta guztira ez egiten diren 11 edo 13. Besterik ez da egin. Beste guztiak ez dira egin. Legea ez da bete nahita. Kasu batzutan esan dezakezu, ez daukagu nahiko informazio. 40 urtetan, eduki da informazioa metatzeko aspaldin badago. Baina kasu batzutan aspalditik ari gara plangintza hori mahai gainean jartzen, eta ez dira jartzen. Eta ardura ez noa esatera danik, dut inor zuritu nahi, baina ez noa esatera danik gobernuan dagoenena bakarrik, ez du inok salatzen hori. Inorentzat ez da lehentasuna, naturaren konservazio planak martxan jartzea ez da izan, 40 urtez. Mendik aurrera gauzak pixkat aldatzen diren. Eskerrik asko, beste galderaik. Ultrasoinun bidez gizuen horre sekuentziak eta aia dekodifikatea ero ulertzea zer esaten daben? Hasi dira hortan israeldarrak. Bi gauza daude ezberdinak. Gauza bada, xagusarrak erabiltzen dituzten ultrasoinuak gehienetan, erabiltzen dituzte ez komunikaziorako. Baizik eta zentzumen organu bezala. Esan dezagun, bada esaldi bat oso berezia inglesek esaten dutena, xagusarrak direla animali batzuk egiten dutenak. Eskuekin egan egin, belarriekin ikusi eta buruz beralo. Animali pixka bat xelebreak. Eta hala da, begiekin o belarriekin ikusi egiten dute. Soinua erabiltzen dute ikusteko. 3 dimentsioetako espazio hori irudikatzeko. Hori da gauza bat, zentzumen organoa ekoko kapenana eta ultrasoinua dira hortarako. Baina bada beste gauza bat, eta da komunikaziorako ere kantu sozialak erabiltzen dituztela. Batzuk ultrasoinuak dira, beste batzuk guk ondo entzun ditzakegunak. Eta azkeneko 4-5 urtetan, israeldarrekin dituzte sekulako lanak horiek dekodifikatzen. Eta ikusi dute ez bakarrik soinuetako askok esanahia dutela, hau da, aldute identifikatu soinu konkretu bat, esanahi konkretu batekin, dei batekin, janaria nahi, horrelako gauzekin. Baizik eta ikusi dute gainera, kolonia bakoitzeko xagusarrak bere dialektoa duela. Eta hartzen balin badugu kolonia bateko xagusarrak kumetan, eta eramaten badugu beste kolonia batera, hangoa ikasten dula, ez bera jaio zenekoa. Ez dala zerbait genetikoa, baizik eta ikasia dala. Orduan, hizkuntza maila bat badute. Horregatik esatu dut konplexutasunaena, ez? Xagusarrak oso konplexuak dira, neurri batean konparatu ditzakegu zetazeoekin, izordeak eta orkak eta hauek ere badute ben hizkera eta ben hizkuntza eta oso landua baita ere, ezta? Xagusarrek ere bai. Eta pixkanaka inteligentzia artifizialaren bitartez eta dekodifikatzen soinu horiek eta bar, igual kapaz izango gara, beraien hizkuntza neurri batean behintzat ulertzeko. Ez hizkuntzak. Ze dirudinez, bakoitzak berea du. Bai. Ez, bai, esan duzu, sagusar batzu migratzaileek diezela? Bale, eta zenbateko kilometrok egiten da bezan edo zelan? Milaka. Guk hemen adibidez, badukagu sagusar bat, Natusius sagusarra, etxeko sagusarren oso antzekoa da, eta hemen egoten dira batez ere harrak, neguan eta udaberrian eta,
baina ezagutzen diren eme hurbilenak kumatzen, Belgikan daude. Eme horiek onuntza etortzen dira negua pasatzera, eta gero buelta egiten dute, hemen ernaltzen dira harrekin, eta gero badoa zara kumatzera berriz. Horrek egiten ditu, eta da, 5 gramo pixatzen dituen xaguxar bat. 5 gramoko xaguxar horrek inditzake milaka kilometro iparretik egora. Orduan, alde hortatik mugikortasuna oso handia da. Holakoak hainbat espezie badaude, Nyctalus generoko xaguxarrak bai, hainbat Alemanian eraztunduak, Teruelen eta Errioxan eta errekuperatu izan dira, eta mugimendu oso handiak dituzte. Ez dakigu oso ondo zenbatekoak eta nola. Oraindik ez dakigu ondo. Baina? Bueno, arazu ez da. Oain dela 30 urtetik bizigea xauxarren inguruan. Bueno, gure telatuan xauxarra daude. Bai. 30 urte edo gehi. Egunero urtetzen dabe bueltak. Ganbaran azaltzen da kaka. Bai. Eudan arrastuak. Eta beti izaten didate, horrek arrastuaken kontuz. Alergia sortzen dute. Nei baldakizu zeigo nuken. Baldakizu zeigo nuken. Plastiko txoa jarri, bildu, eta erabili ongarri bezala, tiestotako eta bar, oso ongarri ona da. Oso ongarri ona da, nitrogeno asko dauka, fosforo asko dauka, ez zibili esku garbilekin, edozein kaka bezala. Beste edozein zima horretan eta ere eskuak sartzia bere hortan. Alergia, asma ere sortulik dezakela. Gaur egun zer kestu sortzen asma. Gaur egun gainea, bai. Interneten jartzitunak, nik birologo horiek esan dakoa. Gu bizirik egotea da frogaik handina, olako gauzak ez dutela inolako kaltek. Nik arrastak ebil nesko bazulotan xaguxar kakan artean ez da gizemat aldiz. Sartu nahi zelizatako ganbaratan eta abeen artetik eta xaguxarren gorotzen artean ez da gizemat aldiz. Ni horrek ez dit inoiz ezer sortu. Horrek ez du esan nahi inori ez dionik sortuko. Baina hautzak sortzen duen bezala, akaroek sortzen dute, makina batek gauzak sortzen dizkigu. Nik ingo nukena, da, esan dakoa, espalin badezu nahi bertan eukitzea edo kalte egiten balin badizute, inbiar dana da ikusi nolakua dan ganbara horren sarrera eta sarrera horiek itxi. Animaliak ez sartzeko, eta batez ere itxi aldala neguan, animaliak bertan ez tabiltzanean. Ez kumatzen eta aidianean. Eta bestela, kalterik egiten ez balin badute, jarri zerbait azpilan jasotzeko, hori eskobatu, jaso, eta esaten dut, ongarri bezala apreziatua da. Bai. Galderatxua neukan, Bai. eta behin oso politxe, superinteresgarrixe eta eskerrik asko. Igual berandutxu aiana, eta ez dut igual entzun, da igual esazu, barkatu, baina nahi naban jakin, hemen da zen poblazio gitxitxi ze faktoren ondori xuran, faktore ezagarri importantienak edo ia zazeinken, gorrea ze lagundu eginkeo, neke... Bai, nik usteet oroar, netzat, lehendabiziko kontua da, biodibertsitatea zein galerak txarra da berez. Hori da nire lehendabiziko erantzuna, ez da. Edo zein gauza naturan dagona, zaindu behar dugu eta respetatu behar dugu eta xaguxarrak berdin. Baina azte malin bagara ikusten zerk sortzen digun mesede. Nik uste dut garrantzitsuena dela, lehen esan dudan hori azaltzea, zerbitzu ekosistemikoena. Hau da, hemen ditugun xaguxarrak danak dira intsektu jaleak, danak. Eta bakoitzak baditu hobesten ditun intsektu mota batzuk. Zitzak direla, eltxoak direla, euliak direla, adibidez. Baserrietako xaguxarren artean, ganbaratan egoten den tipikoetako bat da, lehen horra hasiran jarri dudan ultrasoinuetan eta jarri dudan horietako bat, geofroi xaguxarra edo esaten zaiona, hori da oso tipikoa ganbaratan, eta oso tipikoa bere garaian kortan sartzen zana gauez. Korta gerdi zabalik eta egonezkero tipikoa da xaguxarra barruan sartu, bertan eizatu eta alde egitea. Eta horrek zer jaten ditu? Adibidez, jaten ditun euli garrantzitsuenak dira aziendaren bizkarroiak diren euliak. Zaldien eta ganauaren odola zurrupatzen ibiltzen diren euliak,
horrek jaten ditu, baina bereziki jaten ditu. Bereziki asko, hori da gurekin ari dan Nerea Vallejo ari da tesia bukatzen espezie hortaz, eta saguzar hortaz, eta hain zuzen bere ondorioetako bat da saguzar bat espezialista armi-armak jaten, eta espezialista euli horiek jaten. Beste batzuk, lehen esan bezala, sitzetan espezialistak dira, eta horiek jaten dituzte pinu beldarrak. Baina, adibidez, aurten, intxaurrondoak dena pikuta jundia, ez dute kasik intxaurrik eman, dena intxaurra belztu inda. Zagarrare dena pikutara junda, zagarra dena zomorroz beteta, eta ze izan da horren arduraduna, Zidia Pomonela deitzen dan sitz bat. Zidia Pomonela, hemengo saguzar askok jaten dute. Orduan, horrelako, esan dezagun, estandak, intsektuen estanda horiek denak erregulatzen dituzte, intsektu horiek jaten dituztenek, eta saguzarra dute abantaila handi bat. Behaiek mugitzen dira ikuspegi oso ekonomiko batetik. Eta orduan, eizean ari direnean, kolpez ikusten badute, hombre, inguru hortara balimanoa, joño, pinu beldar pila dago, momentu hontan. Eta orduan, jungo dira pinudi horren ingurura, eta ingo dituzte bertako pinu beldarrak alik eta gehien jan. Hor gutxigo azten denean, eta azten denean esaten, oin alde bene hortan, oin hor, ara, sagarrondoan, badabil hor beste zea bat, oin sagarrondotara. Eta hasiko dira muitzen, sagarrondotan zer da bila ibiltzen dira. Eta ugaritasun handienak dituzten gune horiek esplotatzen dituzte. Hori da, oaintxe egin dugun lan baten ondori joa. Aztertu dugu kolonia bat, Andaluzian, Kadiz inguruan. 15 zer jaten duten aztertuz, 7-8 hilabetez. Eta ikusi dugu nola jundian aldatzen, elikagaia alde batetik bestea, eta nola jundian aldatzen izurri bat jatetik, beste izurri bat jatera, gero uretako eltxoak jatera, gero... Orduan, guretzat mesedetan zerbitzu bat ditu dute alde hortan oso garrantzitsua. Intsektu estanda horiek kontrolatu dituzte, ez dituzte ezabatzen, baina kontrolatu dituzte, neurri bat ematen dituzte. Eta asko ugaritzen dena horrei ematen diote egurra. Gero beste bat azten badu ugaritzen, orduan ara aldatzen dira. Da insektizida selektibo bat, gehien ugaritzen dan zitza edo intsektua harrapatzera doana. Eta horrek ematen dio sekulako balitua. Intsektuen kontrolerako. Nik uste dut, zuzenean ematen diguten zerbitzu bat, laburrean ematen digutena hori dela. Jaten dute, bai, ontzazuriak, urubilak, katuek, bai, katu batzuk ikasi egiten dute, ze telapetik ateratzen diren xausarrak eta duten dian itxoiten, eta orduko, dute xausarra jan eta egoak bota. Ontzazuri batzuk ere ikasi egiten dute, eta duten dian kobazulo baten atarian, eta, noiz aterako baten bat harrapatzeko, eta urubilak eta ere bai. Badaude, espezialista batzuk badaude. Ez asko, ez da erresa, hemen, ez da erresa xausarriztaria izatea. Tropikoan bai, badia, suge bereziak, kobazulotan bizidenak xausarrekin batera eta atarian beti zai daudenak, badaude igel batzuk xausarra jate dituztenak, xausar batzuk igelak jate dituztenak, bueno, bizitza komplikatu da. Bota. Hola, atzalde hori. Zalden. Bueno, zeu kontzep ezazu puntun, osea, gixatzen dizela, belarrezetatik ikusten da bela, baina isatez hitzuti. Ez dira, hori da esaera bat, eta gaina oso kurioso da, ze inglesek esaten dute, xausarra bezin itxua aiz. Eta ez da egitea, xausarrak ez dira itxuak, ondo ikusten dute. Are gehiago batzuk, badago oso gauza polita intsektuen eta xausarren artean batzutan, claro, xausarrek garatu dituzte ultrasoinu horiek intsektuak harrapatzeko, baina intsektuak ez dira danak gorrak, batzuk belarria dituzte. Orduan, batzuk ikasi dute xausarren kantua. Eta nik ikusita ditut, farola baten inguruan zitz bat egan, xausarra etorri eta zitza lurrea, pap. Entzun dut, lurrera, ez? Orduan, hainbat zitzek egiten dutena da xausarra eskibatu. Entzun ite dutelako. Zeite dute xausar batzuk. Begi, ondo dituzte, ondo ikusten dute, eta orduan ibiltzen dira izean, behen ekoko kapenakin normal, eta farola bat ikusten dutenean urbiltzen dira, eta isildu egiten dira. Eta izatzen dute biztaz. Orduan, badago gerra armamentistiko oso komplikatu bat,
xagusarren eta zitzen artean. Eta badaude zitz batzuk, egiten dutenak, behaiek ere kantu bat, xagusarren kantuan antzekoa, oihartzunaren antzekoa, despistatzeko. Eta orduan ite dituzte bestiak txoatut ez dute zer entaintzen. Orduan, alde hortatik dago segulako borroka. Gerra armamentistiko latza. Bueno, eta beste bat, txiki bat. Zer zuti, txoixak ala mamiferuk? Mamiferuak, bai. Errapia dituzte, bi errape dituzte, esnia ematen diete kumei, edoskilan azten dituzte. Bai, egan ite dute, baino ugaztuna dira. Hilea daukate, errapea dituzte, edoskian azten dituzte kumeak, eta pixkat xelebrekeri bezala, 1.200 espezioen artean, illa danak gu bezalakoa dira, hau da, emeek ematen diote esnea kumei, baina espezie batean, Malasiako espezie batean ikusi da, arrek ere sortzen dutela ez esnea, baina kalostro moduko bat kumeak elikatzeko. Osea, arren titiek ere funtzionatzen dute pixka bat. Oso berezia dira. Oso berezia dira. Urrenea zematxuko, eskerrezko joxeta etortearen, oso interesanti benetan.